Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Hori, hori. Lasai mutilak. Haze poza. Haze irriparra atera duten abi mutila hauek. Behon deizuela mutilak. Beti esaten dugun moduan, lekuko honek badu zerbait magikoa ukitzen dutenek irriparra belarritik belarrinainokoa izaten dutela, haupa zuen mutilak. Badator, korrika! Taxoaren ere! Taxoaren ere! Eta taxoaren ere, euskaraz! Haupa zuek, egunon! Gaur dugu egun handia, korrikaren egun handia. Bide guztian gozatzen dugu, baina amaierako eguna ere berezia da. Gaur negar pila bat egingo dugu, malko pila bat isuriko ditugu, baina denak pozez, korrika hau ere mundiala izan delako, jende pila batek hartu duzuelako parte eta jende pila baten artean egin dugulako korrika. Haupa zue, guazen! Bena, haupa zue! Jipi japa! Eta lekukoan dauzkagunak Bartzelonatik etorri omen zarete, ezta? Behon deizuela, haupa zuek! Poza bat ditugu, hizkuntza gutxitu guztiak euskararekin bat egiten duterako, handik edo hemendik, baina korrikan bertan parte hartzeak ere benetan emozionatzen gaitu, haupa zuek! Berkeakos! Haupa zuek! Guazen! Haze poza, haze alaitasuna. Behon daizuela, haupa zuek. Jipi japa! Jipi japa! Eta euskara ikasleak zuek? Apa! Bartzelonako euskaletia! Haupa zuek! Bai! Asko pozten gaitu, Aekaren mezua, euskararen mezua, korrikaren mezua, haneneka zabaltzea, haupa zuek! Txalo bero bat emango jau! Haupa zuek! Merezi dezue, bai, diaspor... Mutiloan ere! Euskaraz! Guazen! Haupa zuek, ongi etorri! Eta nengoan Volkswageneko langileak ezta? Bai? Hala zaren ezta? Langileak ere! Eta langileak ere euskaraz! Pixkanaka, eremu guztietan zabaltzen joan behar dugulako gure jarduna. Lanean, lantokietan, administrazioan, hezkuntzan, osasungintzan, esparru guztietara zabaldu behar dugulako. Haupa zuek! Eta nola ez, lagun artean orain gauden bezala. Haupa zuek, korrika! Haupa zuek, besoa gora! Bueno, Fernando, ore handia ez da? Lezuek! Bagoaz, iruñara! Haupa mutiloa! Haupa! Hori, arro! Horrela xe! Jipi japa! Haupa zuek! Bueno...
Hemen altza bete oraindik. Zuek, Nafarroen, Euskaldundu arte hemen txariko gara eta Tipi txapa, tipi txapa, tipi txapa! Hemen gaude! Afrika! Lasai, lasai, Zuen erritmoan! Egunon, egunon! Nongi eterriko herrikara! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Mutiloan ere! Mutiloan ere! Guazen, guazen! Taldetxo bat elkartu zaigu korrikara oraingoan ere, Hauxe da polita, Irudit polita da. Aurrak, gazteak, helduagoak, denek hartzen dugu parte korrikan eta denok egiten dugu korrika. Haupa zuek, tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Zugan eta ezin du aurreratu! Burron eta gabe ezin da joan lekukoa! Haupa zuek, lasai eta artetxo bate gutxi, hori da! Mutiloak galtzen zuek ere? Bai? Haupa zuek! Eta hauek ere bizi dute dagoeneko lekukoaren magia! Lekukoa hartu eta irribarra ateratzea biak bat! Haupa zuek! Guazen korrika! Guazen tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Haupa mutila! Haupa aranguren! Haupa zuek! Lekukoa eskutezku, Iruñeraino iritsi arte, haupa zuek! Lasai, lasai, suabe, zuen erritmoan, hori da! Eta hauek ere irribarrez etorri zaizkiogu, nola ez? Ez kara nekatzen irribarre hauek ikusteaz, Haupa zuek! Gora, gora! Eta aranguren... Herri guztia delako korrikaren parte, haupa zuek! Lasai, lasai, hemen, gure artean, hori da! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Mutiloan ere! Mutiloan ere! Egunon, egunon, etorri korrikara! Guazen, etorri gurekin! Guazen, tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Mutiloan ere! Eta mutiloan ere! Euskaraz! Haupa zuek! Poza, ze poza ematen duen, Lekuka okutea! Eta jakitea, eskutezu agarre egunetan zehar intzirela, Haupa zuek! Guazen! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Tarte bat, tarte bat, hori da! Iruñera, haupa korrika! Macho, lasai, zuen erritmoa. Furgonetak azten eratzen badu ere, zuen erritmoa.
Apa, apa mutiloa! Utzi tartxe pixkala gehiago, bai? Bestela buruan frenatu eta barruan eroriko zarete. Txipi txapa, txipi txapa! Txipi txapa, txipi txapa! Mutiloan ere! Mutiloan ere! Apa, zuek gazte taldetxoa daukaguna, Hementxe, hurrengo lekuko aldaketa. Lekuko ez dugu aldatzen, baina lekuko eramanea bai. Apa zuek. Apa zuek. Txipi txapa, txipi txapa! Txipi txapa, txipi txapa! Apa zuek! Txipi txapa, txipi txapa! Txipi txapa, txipi txapa! Apa zuek, tarte honekin primeran, Horrelaxe! Mutiloan ere! Txipi txapa, txipi txapa! Txipi txapa, txipi txapa! Eta argazkilariei, argazki dotore bat ateratzen dutzuko diegu. Bakizu zer egingo dugun horretarako. Bat bita hiru esandakoan, salto bat egingo dugu, aldegun altuen, bale? Venga ba, Bat, bi, eta hiru, gola! Karrapatu aldetzu. Gaizki atera zaigu argazkia. Errepikatu egin beharko dugu. Venga ba, Bat, bi, eta hiru. Oraingoan ere! Mutiloan ere! Pankartaren atzera pasako gara, bai? Lehenengo lekukoa, gure protagonista delako. Gero, pankarta eta gero beste guztiak. Haupa zuek. Horrela, txuk-txuken eraman behar dugu. Iruñaraino lekukoa. Haupa zuek, zuen erritmoan, lasai. Lasai. Hemen ez dago abiadurak ibili beharrik. Guazen! Oain dara gutxi. Zuen lasai, Lasai! Apa zuek! Mutiloan ere! Mutiloan ere! Apa zuek, venga beso llegora aurtengo abestiarekin! Guazen! Arte eguraldia, gaurko eguna ospatzeko, Bikaina! Apa zuek! Apa zuek! Apa, beso egora! Hori, haze martxa! Gora Nafarroa! Apa zuek! Nafarroan ere! Herri behan ilusionista, bidea bera gara kultura.
korrikara! Apa, apa! Ara, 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 ara! Asto bat ere etorri zaigu! Apa zuek! Tikoren alaba komen ditugu hemen, ezta? Apa zuek! Apa tiko! Lasai, lasai! Ez daukagu presarik! Lasai, lasai! Zuen martxan joan! Eta asto bat ere etorri zaigu! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Munduko aktivista, bihotzaren ilusionista, Lasai, lasai! Zuen martxan, zuen martxan! Ez dago presarik! Apa zuek! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Guazen, guazen! Eta zein da astoaren izena? Ez dauka izenik? Zuek ez da... Astonauta da! Astonauta! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Nafarroan ere! Nafarroan ere! Aupa zuek! Lasai, lasai! Jipi japa, jipi japa! Aupa zuek! Eta aupa, primeran, Bai, baina primeran ari zarete, aupa zuek! Aupa zuek! Ondo zoazte zuek, eskak? Bai, pozik, Gertuko horrek beti iparra ateratzen digu. Aupa zuek! Mutiloan ere! Aupa zuek! Zuek lasai, ez aiztundu zuek. Tarte gehiago nahi deguta hemen, hori da! Hori da, horrela primerak! Jipi japa, jipi japa! Apa zuek, jipi japa,